Kaixo egun hon danoi. Ekingo diot topaldi honi izena eman dion izenburua garatzeari eta nire asmoa litzake, nire ahalegina litzake, gerora, lupa zehatzagoekin begiratuko ditugun hainbat kontu testuinguru baten jartzea eta horretarako ezinbestekoa ikusten dut nondik gatozen nolabait gogora ekartzea nora goazen, mugimendu berritu baterantz bagoaz nora goazen ere jakin ahal izateko. Eta izenburuan bertan esaten dugu, adierazten dugu gogo bat badagoela, berritzeko gogo bat, eta eraberan esaten dugu bidean gaudela. Eta esango nuke topagunean, azken urtetako ahaleginaren fruituak ikusten hasi garela, baloratzen dugula eta zentzu horretan, bere garaian egin genituen autuak ekarri gaitu ona. Barkatu, ia. Zuzenekoaren kontuak. Bai? Hementxe, nondik gatoz eta nora goaz, bai? Orduan, gizarte mugimendu gisa izendatu dugu, izan dugu gure burua, gure sorreratik, eta urte askoan Euskara elkarteen mugimendua zen gure izena, eta etorri ziren oinarri parrak, eta etorri ziren eraldabideak, eta izena aldatzera arte, ez da? Heldu ginen gogo eta prozesu hartan, 3 urteko gogo eta prozesu hartan, gaurkoan ez daukat asmorik hau guztia aletzeko, 12 puntu laburretara ekarri dut, nolabait titularretara ekarri dut, orduan 54 orrialdetara eraman zen pentsamendu mardula, nun gure helburuak eta helburu horiez gain, gure oinarriak eta gure helburu horiez gain lantzeko geratzen zitzaizkigunak azken atal baten geratu ziren, eta urte batzuk pasa dira, baina oraindik ere hori garatzeko urte luzetako lana daukagu. Orduan gure bizioa, gure iparra presentizatea garrantzitsua da, eta titular hauetatik hitz batzu bakarrik aipatuko ditut, ez da? Hola, oi hartzuna izan dezagun gero egiten ari garenarekin, nahi genuera irudikatuta eta egiten ari garena ikusita, elkar lotuta daudela ikusi ahal izango dugun ariketa ekarri nahi baitutona. Euskal Hiztunen komunitatea gako bat, bizi nahi pertsonal eta kolektiboa beste gako bat, ginenaren ADN-a ere jantzita daramu gaur egun ere, ez da, ezaugarri berekin, eta eleaniztasuna bultzatuko dugula esan dugu bertan. Gizarte mugimendu gara, eta hortan bai geratuko naz momentutxo bat, gizarte mugimendua indartzea zarituko bai gara gaur, ez da, eta instituzioen eta eragile sozialen diskurtzoak auzitan jartzeko gaitasuna izatea da, horietako ezaugarri bat, orduan definitu genuena, eta bestea gizartea ilusionatzea eta parte hartzea handitzea. Hor jarriko dugu begia. Garai berrietara egokitzea, jakintzan oinarritutako mugimendua izatea, herri mailako dinamikak nazio mailakoekin osatzea eta artikulatzea, hizkuntza ekologia lantzea, eta hizkuntzak eta kulturaren ikuspegi sistemikoa hobestea, eta bukatzeko hiztuna ardatz. Horiek izan ziren oinarriak, eta oinarri ez gain, honekarri ez ditudan zenbait egiteko ere, lantzera heldu ez ginen zenbait egiteko ere, jarri gainizkion gure buruari. Testuinguru sozialaren azterketa egitea, garai berrietarako irakurketa berria egitea, diskurtso berrien lanketa, euskalgintzako eragilekiko genituen harremanen berrikusketa egitea eta eragitea orekatzeko mekanismo barriak, xedetik praktikara jauzi egiteko moduak, gauza mordo bat, bai? Orduan, Euskaltzalen mugimenduak zer mugitu du azken 5 urteotan? 2011an onartu ziren, azken 7-8 urteotan honek mugitu gaitu, eta izenak ere izanari ezaugarriak ematen dizkiolakoan ere, izenetik ere
abiatu ginen gure berrikuntza prozesua eta gure eraldaketa eta Euskara Elkarteen mugimendutik federazioa zen baita be eta da gaur egun ere gure egitura, baina gure burua izendatzeko ez genuen beti federazio esaten. Euskal Elkarteen mugimendutik Euskaltzalen mugimendura salto egin genuen, jauzi egin genuen eta horri hiztuna jarri genuen. Hiztuna eta komunitatea nola baiz buruan genuela horri jarri genuen erdigunean, jakinda gure elkarteak egiturak direla, tresnak direla, tresna ezinbestekoak direla eta gaur hortaz be arituko gara, baina tresnak dira, bai. Eta orduan mugimenduan jarri ginen horrekin guztiarekin, eta orduan nor garen horretatik, nor individual eta kolektibo hori definitzetik eta zer ez garen ikustetik eta zertarako gauden nola eta adostetik bide barri bati ekin genion eta txosten horiek bezapean, ze txostenak ziren guk orduan talde egitura baliabide berdinak genituen, krisi ostekoa gainera, herrietan ahulduta eta topagunea berabe ahulduta. Eta hori izan gure realitatea, eta herrietako euskaltzaleak bildu ziren, ez dakizen batzarretan, batzarrak izan dira gure tres nagusia, elkarrekiko bizio berriak adosteko, eta jarri ginen lanean, oinarri parrek ez dut esaten nola egin bar genuen hori. Eta orduan, esperimentazioan, saiatuta eta batzutan hanka sartuta, bezetan asmatuta egin dugu bidea, eta saiatu ginen topa egunarekin, gure pertenentzia talde izaera ospakuntzaren bidetik indartzeko, eta utzi genion hori egiteari, tokikomenean erakundetu zen, talde kohesioa ere horroinarri, anistasun egitasmoak zabalduta edatu genituen, euskaratik urrun nago dauden balagunekin lankidetzen aritzeko, topalabe taldea eratu zen, eta berrikasi eta berrikusi eta hor azpimarran jarri dut argazki hori, ez da, iruditzen zaigulako egin dugun honetan guztian, honek nolabait mugarri bat jarri duela dokumentu honek, eta ez bakarrik dokumentua berak esaten zuenagaitik, baizik eta dokumentu hori eragile politikoekin, instituzionalekin, euskalgintzarekin, herri dantzatu genuelako eta nolabait askoren buruan, ez bakarrik gure mugimenduan, badakigu beste askoren diskursotan ere, ero egiteko moduetan, ero nahietan ere bazegoela, baina guk ahotsa jarri genion eta horrek nolabait ekarri zuen garai barri baterako mugarria. Orduan, gogoeta eta ekintza horrek bizi gaitu, eta ekintzaren eremuan Euskarak 375 egun dinamikarekin abiatu ginen, gure esperimentaziorako behar horretatik, eta esango neuke mugarri batzuk izan zirela, ez da lehen aipatu dituenak apur bat federaziotik ere, pixkan bereizteko nazio mailako egitura eta tokikoa, eta esperimentazio lan hori ere aktibatu zen tope gure herrietan, eta autonomoki bakoitzak beretik jarri zuen, eta gero elkar jarri genitun, eta azpimarratu nahiko neuke herrietan dinamika barriak eta jarri zirela martxan, eta azken aldian asko aipatu izan ditugu, herrietako aktibazio dinamikak ez da, gure Lutxo Egia bilbotarrak performantzea egin, eta inspirazio iturri izan zen egiakoentzat, gero beste askorentzat, besteak egindakoa, eta kutsagarria izan zen, baina jarri nahiko nuke baita be, ekintza zarago, eta ekintza egiteko prozesu ez arago, bestelako erakundetzeak ere albotik ari zirela lanean, eta adibiderako Elgoibarko izarrak, Elgoibarren egindako lana gogoeta prozesua propio herrirako, eta gero Euskarak 75 egun martxan jartzeko herrian antolatu duten, eta martxan jarraitzen duen saretze ikaragarria, Aiaraldeko Euskalgintza Kontseilua definitzera arte eta martxan jartzera arte Aiaraldeko euskaltzaleek egindako lana, eta horiek egindako nolabait
artikulazioa zinez interesgarria, benetan eredu moduan, eta eredu asko dauzkagu, eta guztia baliagarriak garrantzitsuna honetan guztian bakoitzak bere analizia egitea da. Eta beraz, ni gaur ez nator hona gauzak nola egin beharko genituzken esatera, baizik eta guk zer egin dugun esatera, eta ze esperientzia egon daitezkeen, zerri jarri harreta, eta nolabait, gure burua bidean ez galtzeko gako batzuk ekartzea da nire asmoa. Orduan historia hori guztia kontatuta gero, eta bukatu behar dugu, 10:00. Bale, ondo. Orduan, gatoz, pentsamendutik, ekintzaren esperimentaziotik, eta ekintza nagusia, bizi esan gaitun mugarri nagusia Euskaltzale mugimenduan Euskaraldia da, zalantzari gabe. Asko mugitua gaitu, asko eragin digu, eta esan poza handia eman digu Euskaraldiak. Hemen zenbakiak ikusiko dituzue, Euskaraldiaren sustapen prozesuan transmititu nahi izan duguna, ez dira izan zenbakiak, baina titularretan nola aritu nahi zen bai oinarri parretarako eta baita eraldabidetarako, eta titularrekin funtzionatzen dugunez, titular hauek ere zenbakizkoak baliagarri zaizkit geroko zenbait analizirako. Eta, bueno, esango neuke Euskaraldiarekin topaguneak, Euskaltzale mugimenduak bere mugak gainditu dituela, muga asko igaro ditugula gure baitan, arriskua handiak hartuta baita ere, eta zenbakitan hor dagoena, azkenean da gure helburu nagusia zen, eta Euskaltzale mugimendueran muineko helburua den Euskararen erabileran eragin, eta kasu honetan hizkuntza praktika, hizkuntza ohitura berriak txertatuz gizartean, eta herrietako aktibazioa eta artikulazioa indartu, ez da? Eta zenbakitan, 405 herritara heldu da gure artikulazio lana, hainbeste herri batzorde daude martxan dauretako amets bada. Guk hau ezin geinkien aldez aurretik ez irudikatu, gure espektatiba guztia gainditu ditu, eta zenbakitan oso potentea da. Gau, zenbakitan nola baite pozak hartzen gaitu eta gero lupa jartzea dagokigu, ez da? Topagunean esango neuke, eta gero bueltatuko naz Euskaraldira, bai? Esango neuke, momentu honetan bizi gaituen proiektu nagusi honekin gure mugak igaro ditugula hainbat ikuspegitatik. Eta arrisku handiak hartu ditugula gainera, beldurrak gainditu eta guazen aurrera horretan ikusi dugu gure burua azken 2 urtean, hainbat alditan. Eta erabakitu dugu proiektua partekatzea, Euskaraldiko proiektu partekatzea, zerarik sakonenean, ez da? Ez da bakarrik gure aia Euskaraldia askorena da, instituzioena ere bada, Euskalgintzako eragile askorena ere, eta orduan, garai baten gure proiektu guztiak oso gureak ziren, eta oso korporatiboa gara Euskalgintzako etxe askotan, ez da? Norberaren zaintza garrantzitsua da, eta hori elikatu beharra ere, bakoitzak berea, hori bada gure funtzioa, baina mugak gainditze honek eta arrisku hartze honek ekarri ditu gauza berri asko, eta esango nuke gainera arriskuak ez ditugula bakarrik guk hartu. Instituzio publikoekin partekatu izan, arrisku bat izan da gure autonomia eta menpekotasunak eta gure aspaldiko zera horiek, ez da, astindu, eta helburuak merezi duelako partekatu dugu proiektua, eta konfiantza dugulako. Eta esango nuke, lehenik eta behin autokonfiantzarekin abiatu garelako, bestela ezin besteengan konfiantzari jarri, eta autokonfiantza hori eraiki dugu lehen aipatutako oinarri par eta eraldabide, eta batzar, eta elkarren artikulazio herria eta topagunea federazioa elkarrekin egite horretatik, ez da?
Orduan autokonfiantza eta indarra nolabait sentitu dugu, energia sentitu dugu, eta hortik bai nolabait besteekin lankidetza artikulatu alda. Norrea ahul dagoenean jana zaituzte, ez da? Edo delegatu aldozu, edo bidean galdu, eta hori da nolabait saiestu beharreko beste arriskua. Bidean ez galtzea. Nor garen, lehen izan aipatu dut, nor garen zertarako gauden etengabe gogoratzea. Horregatik, elkarlana nolabait planteatzen dugunean funtzio banaketan bakoitza, ez bakarri norbanako gisa, baita kolektibo gisa, nor den da zertarako dagoen hori espezitatzea, eta elkarrekin gauzak martxan jartzen ditugunean bakoitza bere funtzioa modu ordenatuan egin ahal izatea, ezta? Mugak bestelako ikuspegitatik ere igaro ditugu, eta gure aspaldiko muga bazan Ipar Euskal Herrian lan egitea, bai, genitxun harremanak eta bar, baina Euskaraldiarekin lan egin dugun moduan, haugarria da. Eta gure muga gainditu dugu espaita izan topagunea han egitura bat sortu eta hori egin duena, Euskal Konfederazioarekin egin dugu lan hori. Bera izan da, gure besoa Ipar Euskal Herrian, eta lankidetza horretan oinarritu da Zabalkundea, ez da, eta hori be, muga bat gainditzea bada. Horrek ez dukentzen, han nahi ez dugunik, euskaltzalen elkarteak artikulatzea, baina ez dauzkagu, ero gutxi dauzkagu, eta ahul. Beste muga bat igaro dugula eta jauzi bat bandala esango nuke, alde batetik herrietan eman diren lankidetza zaretze barriekin, baina nagusiki hori zenbakia da, hori da lehengo zenbakia 405 herritan artikulatu garelako, eta horrek hizkuntzaren erabileran ardatz bat zen, baina bestea herritaren artikulazioan eragitea zen, bigarren helburua, eta hor, eremu zabal interesgarri oso garrantzitsu bat daukagu. Orain, nola daude herri batzorde horiek, hori beste kontu bada. Galdera bota diegu, Euskaraldia bokatu eta zera galdetegi labur bota diegu herri batzordetako kidei, eta erdiek inguru ero gutxitxeago erantzun digute, eta euneko gehienak Euskaraldia martxan jarri ezkero, bigarren edizioa martxan jarri ezkero, lanean jarraitzeko gogoa eta beharra ikusten du. Eta Euskaraldia egongo espalitzere, badago parte bat, euneko 30 bat ere, Euskaraldia gora bera gu hemen lan jarraia egiteko gaude, eta hori pozgarria da. Baina hortik askok ere esaten dute, azaro abenduan gauzatu zen ekimenerako, irailetik aurrera jarri ziren martxan, edo udaberritik, eta horiek talde barria dira. Jakin nahiko nuke, eta hori aztergai interesagarria da, nola eman diren lankidetzak herrietan. Guk herrietarako lankidetza proposatu genuen, erakunde publiko eta eragile sozialen arteko lankidetza, udalen eta euskaltzalen elkarteen eta euskalgintza sozialaren arteko lankidetza, baina batzutan hori ez dago artikulatuta. Edo badago euskalgintzako hanka bat sendoagoa, demagun euskaltegi bat, ero ikastetxe bat, horretan bere energia jarri duena, baina bere egitekoa, nagusia, egunerokoa, jarraia beste non bait dago, ez? Orduan, modu jarraian lan egiteko, lankidetzan nor dan nor, eta beraz, nor dan horretatik elkarrekin aritzeko, ze baldintza dauzkagu. Lehengo esango nuke nor garen, ez da herrietan gogoetatzea, dala lehen zeregina. Eta Euskaraldia izan da irekitzeko ariketa handi bat, zabaltzeko. Agaztu egiten zait PowerPointa, parkatuko didazue, eta utziko do momentuz, zerbait garrantzitsua behar dutenean deituko dio barriro, baina ontxe etorri zait burura Rosa Ramos, gure topaguneko militantea da bera, eta berak esaten zuen guk historikoki Euskal Izunen komunitatea trinkotzea genuela helburu esan izan dugu, eta horretan gabiltza, honetan ere, ez da, hiztegi berriekin, forma ezberdinekin akaso, baina horretan gabiltza, eta
trinkotzea bada, eta berak zioen trinkotu eta zabaldu, bihotzak bezala, ez da? Eta horretan gabiltza. Baina jakin behar dugu, tokian zer dagokigun trinkotzea ala irekitzea, eta Euskaraldi izan da irekitzeko ariketa ikaragarria, askorekin harremanetan jartzekoa, baina bihotza nola daukagu, trinko daukagu, osasuntzu daukagu, eta gure ilusioa, eta horrekin batera begaldera eta kezka, izan daitekeena hortxe dago, ez da? Batzuk mingaina kanpoan bukatu dute, borondatezko lan utzean egin dute euren lana, baliabiderik gabe, babes gutxirekin, zenbait kasutan, oso gora beratzu eta askotarikoa izan da hori, eta zenbait lurraldetan, eskualdetan, udalekin lankietzan aritzeak, nolabait kultura bat badago, zenbait lekutan indartzua horretarako, eta beste batzutan ez, eta batzutan alboko herriak dira, ez da. Ero pertsonek batzutan ere ez dugu samurtzen edo zailtzen ditugu onelako dinamikak. Bale, ezkarrik asko. Bilatuko dut orain gauzatxoa zuei kontatzeko, Kikerren zera, Kiker, ez dakit batzuk jakingo dozue nordan, 2007ko topoaldian egon zen hemen gure bikote artistikoa, Kike Amonarrez eta Iker Martínez de Lagos, eta beraiek barrikasita berrikusiren herrietarako irakurketa bat egin zuten, bideguretzitik irtetzeko palankak izenburu honekin, eta gauza asko esan zituzten, ez ditut honek harriko, baina azpimarratxo bat, ez da, niretzat gaur kontatzeran entorrena kontatzeko esanguratzua dana. Esaten du, baina hizkuntza komunitatearen eragina ez da elkarteen osairara soilik mugatzen, euskaltzaleen mugimenduaren eragina ahalmena, herriko gizarte mugimendu, erakunde eta enpresatan eragiteko gaitasunaren arabera neurtzen da. Mugimenduekin neurtzen da. Eta horretarako euskaltzalen elkarteek beste eragile eta mugimenduekin zer lotura eta harreman duten ere kontuan hartu beharra dago. Euskalgintza tradizionaletik arantzago joateko garaiak dira. Euskaltzaletasuna erdian jarri beste interesen gainetik. Eta hemen gauza biak agertzen dira, ez da, trinkotu eta zabaldu. Trinkotu euskaltzaletasuna erdigunean jarri eta zabaldu herrian eragiteko, eta horrek bizi gaitu, bai? Euskaraldian antolaketan geundela, ikusten ari ginen gure mugak nolabait igaro beharran geundela, eta ariketa bat egin genuen bai topaguneko zuzendaritza batzordean, da ariketa bera antzekoa egin genuen, ero antzeko galderekin aritu ginen topaguneak 2018ko apirilean egin zuen batzar nagusian, eta irudi honek lagundu zigun apurtxo bat gure burua ordenatzen, orduko galdera izan zen, baina zer da euskaltzalen mugimendua? Euskaltzalen mugimendua topagunearen baitakoa alda? Adibidez, hori baina asko zabalagoa da, ez da? Baina gu bagara. Orduan, zera horretan, irudikatu genuen, hor berdez dagoen borobiltxoan, guk osatzen dugun artikulatutako, gunea, topagunea, elkarte bazkideak eta haien euskaltzale bazkideak, norbanakoak, eta 20.000ko gorputz hori ez da, 20.000 bazkide, 80 elkarte inguru eta federazioak osatzen duen gorputza. Eta haren inguruan, gertuan, muinean baita be, badira beste elkarte batzuk, bazkidetuta gabe ere lanean ari direnak, bereien funtzioa betetzen, ero erakundetu gabe lan jarraia egiten ari diren taldeak, eta bizitzen gaitxun egoera berriak da, eta 405 herritan euskaraldi batzordeak, ez da. Euskaldun, euskaltzale ez antolatuak badira baita, eta euskaltzale erdaldunak ere, bai? Eta orduan galdera zen, eta gu mugimendua zeri deitzen diogu, topagunak nun egin behar du, zeri begira egin behar du bere lana eta zein da gure xede taldea. Eta bai zuzendaritzan, bai batzar nagusian, gure bazkidek argi ikusi zuten, euskaltzalen mugimendua guztia dela, ez da. Aktiboan eta aktibatuta, eta hitz horrek balio digu, ez da, lanean ari den geruza
hauetako guztiak behar ditugula, eta guztietan gure ahalegintxoa jarri. Eta hori esan da, ikusi genuena izan zen, elkarte bazkidekin lan trinko bat egitea, eta eratzen ari ziren 400 batzorde horiekin maila berean lan egitea, bereizketa barik nolabait maila berean lan egitea, hori zala momentu honetan gure egitekoa. Eta nik aprobetxatu nahi dut, gure Euskaltzalen mugimenduko, topaguneko Euskaltzalen mugimenduko militanteei eskerrak emateko, behon deiela, iruditzen zait itzeleko eskulzabaltasunez ari direla hemen motore lana egiten, batzuk ahulago eta beste batzuk indartzu daudenak emateko daude gehiago, eta honelako motore gehiago beharko genituzke inguruan. Gure baitan eta gure inguruan ere, eta horrek nolabait emango diogo gorputza eta bihotza gure mugimenduari, bai? Eta begiratzeko beste modu bat, eta kasu honetan lapurtu diote Mikel Osaita lankideari berak egindako, ia ondo esaten du da, antropologiako masterraren bukaera proiekturako, ez da? Egin du ikerketa lan bat, eta gero esango dute izena, baina oso interesgarria dana, Aiaraldeko Euskalgintza Kontseiluari buruzko ikerketa lana da, eta hor pixkat, barne nor direnetik abiatzen da hori definitzetik, eta zara teoriko bat egitetik, nik hauxe lapurtu diot, balio didalako apur bat Euskaltzalen mugimendua saritu gara orokorrean, eta zer da Euskalgintza, beste betaurreku batzuk jartzeko ere balio digu taula honek. Taula hau uste dut Mikel Zalbideren definiziotik ero hartuta dago, eta Euskalgintza instituzionala dagoela, esaten du, hau da, Euskalgintzaren nolabait ikuspegi zabal bat hartzeko ariketa, Euskalgintza instituzionala bide batezkoa, ero berariazkoa. Berariazkoa da, adibidez, udal bateko euskara zaila. Euskara sustatzeko dago, eta berariaz funtzio horri erantzuten dio, eta bide batezkoa izan daiteke ez da horretarako dagoela, udal oso batek euskaraz funtzional ezake, bai? Eta beraz, badabe bai, eragile honetan guztian, baina bide batez da eragile. Eta Euskalgintza sozialean antzerako zabait esan genezake, ez da? Euskaraz funtzionatzen duten Euskalgintza sozialeko eragileak daude, eta gero propio hortarako gaudenak. Eta borobiltxo bat daukagu hor nolabait, ez? Euskara helburu duten eragile sozialak dira, laukian jartzen direnak, baina propio beste borobil bat. Euskaltzalen aktibazioa helburu dutenak, merezi dutela arreta berezia. Ez baita berdina sektorekako ikuspegiarekin lan egitea, edo ekosistemaren ikuspegiarekin lan egitea, eta borondatezko euskaltzalek eman aldiguten nolabait perspektiba eta iparra, eta ez galtzeko, ez? Nolabait akuilulana ezinbestekoa daukagula. Orduan, hor da nolabait, guretzat arreta jartzeko, hori da arreta jartzeko espazioa, bai gure elkartetan, bai gure topagunearen elkarte bizitzan, eta herri batzorden bultzadarako estrategiatan. Eskerrik asko.